Horrekin hasi orduko ja etxea joko dugu, eta nik txiki-txikitatik lehenengo musika doinuk, kantak, nire burua abesten, neu horrek egin nola ez gogoratzet ez, aitan taldearekin, ez da bere talde bakarra izan, baina bai nahi gintzat markatu zian txiki-txikitatik, nera bezarora arte. Gero beste referentzio batzuk azalda zaldu zian, baina neu gorriakek bete duki du bere garrantzia. Bale, honetan duda asko ez dut eduki, eta okeratuko nire beste talde kutxunetariko baten disko bat, Libre, Berritxarraken diska, eta diskoa azten denetik ezin nintzen eguna, amaiten den arte, ez hor 1000 aldiz, kanta guztik ez nuke bat aukeratu orduan disko bezala, aukeratuko nuke. Entzako kanta zalenetariko izan da galetegi honetan. Eukitxute duda desente, baina aukeratuko azken aldi nire bizitzan izan duen garrantziagatik Time Like This, Foo Fightersen abestia. Notako galetegi honetako galdera zailena, letretan asko fijatzen naiz, asko gustatzen eskit letrak aztertzia, eta duda asko ondoren aukeratzet barrikadaren Sean Bienvenidos, abestia egiten du apixkat musikariok bizi dugun dualidade hori ez, holtza gainen eta holtza azpian dazkaun bi pertsona horiek, jazte duen mozorro hori holtza gainen, eta Sean Bienvenidos barrikada. Ahotsaren partetik, bere ahotsa izango balitz ardatz, hautatuko nuke The Policeko Sting. Nire bezarotik beti horre honan abeslari bat, oso ahots fina, afiliatua, tipuare basu jolea. Eta beste bat ere nahiko nuke hautatu, ahotsa baina baita bere jarreragatik eta baita ere Euskal Herrian ikugun garrantziagatik, Fernando Zapo, Uraia, beste. Nizan hauk hasieratik kaseta ez ditxean harrapatu eta diskoko, dismanekin hor hitz egin joan, pipa poltako pegatinak eta hor pegatzen, eta nik uste gaur egun arte kotxeen ere diskoa entzuteat, eta gero noski bizikatuken garaiak bultatuta, streaminga, Spotify, YouTube, egiten erabiltzen dizkiat. Hor, nahiko egitasmo berri bat hautatuko dut. Aginako Eliza Zarra. Hor, duela urte gutxi, bertago gazte batzuk, bertago Eliza Zarra auzolanen berritu zuten, da gaur egun sala areto txiki eta potente bat sortu dute, eta, hoxe beratuko nuke. Hontan, aukeratuko duela 2 urte inguru, Errukula M-ak dinamika polit-jortan parte hartzeko aukera izan nuen, eta dinamika hartako jiran ezagutu nuen Portuko Rampi, Ondarruko portun aldapa piko bat igote eskubita hartu, eta da hon sala areto ikeragarri bat. Haure nahiko zale izan da. Bolta esente eman eta gero, halako baten oroitu naiz batetaz, eta izan zen, 14-15 urte genitula eta pare bat lagun, autostop dedo egiten, Zarauzko azken portuko angune hartan, karpa baten barruan 66ers lehenengo aldiz ikusi genuen aldi hori, eta lehenengo aldiz kontzertu basati baten burua mutxu eta izterdia botatzea zertan, bertan ikasi genuen da beti gogatu kontzertu hori. Hartu berdet memori oso ez da gatela, eta hor dut zela oso ondo goatzen lehenengoa zer izan zen, da apartean nahatxai bere disko biltegitik diskoa lapurten urte askoan ibili nintzen, baino esango nuke lehenengoa ez dakit, baina lehenengotariko izan zela barrikadaren direkto bikoitza Latidos y Mordiscos. Eta azkenengoa, Jon Gurrutxaga eta Urbil Artolan direkto batekin flipatzen gelditu ondoren, behain azken lana Kateak.